Kaixo, Iban naiz, Elgoibarko Meka Institutuko aurrezkuntzako ikasle bat, eta gaur jolas baten berri eman behar dizugu. Jolasa gizateriaren historia guztian egonda. Haurrak jolas egiten du bere gaitasunak ezagutzeko, mundua ezagutzeko, eta halaber beste bera ezagutu dezaten. Jolasteko modua ez da bakarra, eta beraz, haurrek beren kabuz egiten dituzten aukerak errespetatu egin behar dira, murrizketarik egin gabe. Aldi berean, ezinbestekoa da gizakiaren garapen psikomotor, intelektual, afektibo eta sozialerako. Eta eskala txikian oinarrizko gizarte egiturak eta mekanismoak birsortzeko. Haurrak gauza berriak ikasten ditu, ikertu egiten du, sormenaz gozatzen du, pentsamenduak adierazten ditu, bulkadak eta emozioak kanporatzen ditu, ametsa betetzen ditu, eta helduak debekatzen dion guztia egiten du. Jolasa, zalantzari gabe, naturalki sortzen da haurrengan. Jolasa, jausgailua. Jausgailuarekin egindako jolasetan taldekideen partaidetza oso handia da. Mugitzen ari den jausgailu baten portaera fisikoa dela eta elkarlana ezinbestekoa bihurtzen da, eta lankidetza indartzen dute. Dena parte hartzen dute eta divertigarria atsegina da. Haur bakoitzak egitekoa du jolas hauetan, eta neurri batean jolasaren emaitza bere esku dago. Helburua, taldea barnean kohezioa izatea, kooperazioan aritzea, partaidetza bultzatzea, garapen afektiboa, zerbaiten eragile izateak eta ondorioak eragiteak sortzen duten plazerra, helburua lortzeak sortzen duen plazerra, garapen soziala, kooperazioa, helburua lortzeko mugimendua koordinatzea, talde barneko kohezioa, taldeko kide izateko sentimenduak, adimen garapena, arreta eta simbolizazioa, garapen psikomotorra, funtzio psikomotorrak, mugimenduaren bitartez espazioa hautematea, mugimendua kontrolatzea, jardueraren deskribapena, haur guztia jausgailuaren inguruan biltzen dira. Bakoitzak jausgailuaren zati bat helduko du honen bueltan. Ondoren, hezitzaileak agindua ematen duenean, haur guztia jausgailua altxatuko dute, berau puztuz, eta ondoren berriro lurrerantz eraman. Pauso hauek behin eta berriz errepikatuko dira guztia koordinazioa gidatuz. Laburtuz, jolasaren historia, jausgailua, helburuak, garapen desberdinak, jolasaren deskribapena.